jane beti egin da, armusu egoizien, eskolarkun orduko edo gerrakun orduko, armusu izatezan, edo morrokile, edo kafesnie, edo sopakin, edo hori izan armusue. Da gero guardizen, elkartezan, lapikokue, normal, zerrezetan, edo etzitan, batezan, endizabie gero, bizarbe endizabie, eta etzibe bai, segun zezai zoiek, babie gero, babie bizar, edo turnetxe zan, bai gutut ezan, sasoiko generu, gortuen zertzen da, ajatezan, ze, ezan egoten gordetako konservatekoen endizaba bezatzen kongeladorin konserva urte guztien deko zu borduene, ze hartun, ajan, ze hartun, ajatezan. Egorrez ajatezan, lapiko joa beti, ezerreztan janda, eta ondo pinde, euren txorizotxu edo urditxu eta ondo kondimentata lapiko, Eta atzetik, busturik zer hona oki deuse, nik esango zu busturire, bezami hurrin oki du, eta arraintzunek esaten zagun, arraine beti etorri da. Arraintzunek etorte ziren, handrak, honek euren zestu burun hartun detorte ziren saltzen, eta sarretzen iruia, baina truke beretzen ben. Igual etorte ziren, emok ustazu arrutze batzuk eta truketzen zan. Bezegu gedarra jaten ziren orduen da merke, etxe zan hori bai. Dut zan, busturik okideu horre ondo, arraine okidu fresko eta ona karten duzkun bermiotik.